emozioagatikan, eta alde hon hori Lanbroa Kultur Elkartean izenean, placer bat gaur, aldatuko dugu guztiz ziklo. Aurreneko izaldiak, ezakizu goratzen duzuen, baina izaldie gaur egungo egoerari buruz, trumpismoari buruz, ekarri genduen momentu baten Joseba Zulaika eta Mikel Reparaz, hitz egiteko erakunde publikoak ze inpaktu eduki dezaketen populismoa Juanjo Álvarez ekarri genduen seminariora, eta azkeneko hitzaldia geopolitikari buruz hitz egiteko Mikel Reparaz, Natale Serón eta Borja Macías ekarri genduen. Orduan, gaurko gaia tratatzeko, antropologoak, kazetariak, juristak ekarri ditugu, baina ontxe, oraingotik jungo bera iraganera. Eta iraganean ez dakagu ez idatzirik, ez ezer, eta horretarako arkeologia behar dugu. Eta arkeologia beste zientzia bada, jone zen definizio moduan, zientzia forense bada. Hau da, astarnetan ikusi diogu, ia zer esaten diguten astarna horiek. Oso ondo. Eta gaurko gaia, Gipuzkoa goi paleolitiko pasaleku. Hitz egingo dugu, eta gure hizlaria, Álvaro Arrizabalaga da. Álvaro aurkeztu baino leno, eskerrak beti, udaletxeari, areto guztiagatikan, eskerra bebaiko jenari, kobertura emateagatikan, noski eskerrak onborreonari, gero afarixa bertan ingo dugulako, eta Lanbroako kide desberdinei antolatzen laguntziagatikana. Álvaro Arrizabalaga, aurre historian katedraduna, eta Álvaro Arrizabalaga daka eskarmentu handia bai induzketetan. Mundu ulertu bat, 100 induzketa, baino gehiagoko zuzendari izan dakoa. Eta 200 publikazio zientifiko egindakoak aurre historia. Zetan lagunduko dugu? Ulertzen pizkatxo bat hobeto Gipuzkoako aurre historia eta aurre historia horretan nola Gipuzkoa bai komunitate desberdinen migrazio puntu izan da. Horren zerkatiak, ze astarna utzi dituzte toki desberdinetan, kobasulo desberdinetan, astarnategi desberdinetan, Álvaro argituko du. Eta, bi esker, Álvaro nahi dozunera. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko Lanbroa Kultura Elkarteari gonbiteagatik eta harreragatik. Eta, besterik gabe, hasiko naiz, nahiko materiala ekarri dut. Aipatu izan dan bezala, 100 ekinaldi egin baldin badugu, beti arkeologia da zerbait lan partekatua, da talde lana beti egon behar da pertsona bat arduraduna, baina, azkenian gure lan horretan ez daude frankotiradoreak, da beti talde lana egiten dana, eta ez ditut nik meritu guztiak nire bizkar gainean hartuko, lanaren zati bakar txiki bat hartu dut. Orduan, egia da induzketa asko izan direla, tartean gehienak esan behar dut Gipuzkoan izan direla, eta orduan, Gipuzkoa eta Bizkaian esan dezakegu daukagula perspektiba pixka bat zabalago, argiagoa, beste Euskal Herriko lur esparru batzutan baino. Baina, joango gara ikusten, eta prestatu dizuedana da pixka bat dasta menu bat. Hemen ikusten dan bezala, hemen dago oinarrizko kontzeptu bat, ez duguna inoiz ahaztu behar, paleolitoari buruz hitz egiten dugunean, paleolitoko protagonistak dira ehiztari biltzaileak, dira gizarte batzuk nomadak direnak, bere portaeretan ez da kabitzen pentsatzea edo hilerri batean edo herriska batean, dana dira kanpalekuak mugitzen direnak urtean zehar, 3-4 edo 5-6 alditan aldatzen dira bizitokiz, eta
esaten dizuet, erreferentzia hau ez dugula galdu behar, ze egia da gure disiplinaren historiatik beti hasi behar da, ulertzeko nora iritsi garen eta zergatik iritsi garen puntu honetara, bide batzuk alde batera utzi direlako eta beste batzuk berriz jorratu egin ditugulako, eta egia da garai batean 20. Mendeko azkenengo herenean gutxi gora bera oso indartu egin behar zela arkeologia moderno bat, oso disiplinen artekotasun handikoa eta hori helburu horretara iristeko batzutan garrantzi oso handia eman zitzaiola aztarnategi individualari, baina aztarnategi batean pilatzen diren igual, Lestxigin bezalako 250.000 urtetako geruza horietan, euren artean gizarte horiek eta pertsona horiek ez zuten elkar ezagutzen, ez zuten ezelako erreferentziarik, eta ez zekiten ere, hortik igual 15.000 urte lehenago beste pertsona batzuk hortik pasa zirela. Orduan, aztarnategi egitea arkeologia bat oinarrituta dagoena aztarnategi ezagunetan, azkenean eramaten gaitu, finkatzera, era artifizialean, populazio batzuk direla ibiltariak, direla nomadak, finkatzea lurrean, aztarnategi konkretu baten, eta ematen digu pixka bat sesgo bat, ez dana egokia. Hori da besteak beste zuzendu behar duguna. Orduan, gero ikusiko dugu, nolako evoluzioa izan dugu azkenengo hamarkadatan, baina, hasi behar da beti, niri behintzat gustatzen zait komentatzea, lehendabiziko aldiz, lehenengo irudi bezala, hauxe. Zergatik gertatzen dira gauzak batzutan, zein da gure Euskal Herri honen lurraldearen tokia maila haundiago batean edo marko haundiago batean, Europa mailan, eta errealitate geografikotara joan ezkero, alde batera utzi dira aspaldiko partez paleolitoan zehar egon izan diren, seguruenik egon izan diren Afrikatik mugimenduak, itogunetik, hortik, Gibraltarretik, honekin esan nahi dut ezin da inoiz esan ez direnik egon dira, baina dirudienez ez dira izan oso garrantzitsuak eta ez dute eraginik egungo demografian, egungo populamenduan eta paleolitokoan askoz gutxiago ere ez. Gehien bat, Iberiar Penintsula dago Europako bazter batean, ego mendebaldeko bazter batean, eta hemen tartean, istmo honetan agertzen dira zerkatuta Pirineoak. Pirineoak dira mendi batzuk, garaia handiak dituztenak, eta egun konplikatua baldin bada zeharkatzea, pentsatu behar dugu, ze bitarteak zeuden, ze aukerak zeuden paleolitoan zehar, nola ibiltzen ziren pertsona horiek, nola leku aldatzen ziren pertsona horiek, nahiz eta nomadak izan, eta batez ere, historia aurrean zehar paleolitoan aurkituko ditugula izoztaldiak, izoztarotan temperaturak egun baino askoz bajuagok diren eskero, Pirineoak bihurtzen dira muga bat oso zaila gainditzeko. Berriro ere ezin da esan, inoiz ez denik pasatu pertsona edo talderik alde batetik bestera. Ezagutzen ditugu korridore batzuk, adibidez Zardainatik, amendik, baina gehien bat populazioak, Iberiar Penintsula populatzen dituzte taldeak, pasatu dira egungo Frantziatik, Iberiar Penintsula barrena, bi tokietatik. Muturretako, Pirineotako muturretan dauden, Kataluniatik, gutxi batzuk, askoz gutxiago, ze ikusten baldin badituzu zenbat puntu dauden hemen eta hemen, argi dago askoz gehiago praktikatu dela beste pasagunea. Pasagune horretan dago Euskal Herria. Orduan, beti egonda pentsamendu bat, pentsatzen Euskal Herria oso berezia dela, oso uarte batean balego bezala, justo kontrakoa esango nukenik. Euskal Herria oso berezia izan daiteke, bada oso berezia, baina ezin dugu pentsatu uarte bat denik.
Justo dago korredore batean, justo dago sarbide batean. Populazioaren sarbide batean. Bueno, behin hau onartu egin zela, gero nagusitu egin zen ikusmolde hau. Mugimenduak ematen zirela hego mendebaldeko Frantzia eta Kantauri alde bitartean, baina oso linealak. Hotza dala medio, eta hori egia da, nahiago izaten dela, itsasotik gertuago dauden, lurralde basutan dauden lur esparru horietan bizitzea. Orduan ikusten dugu nola aztarnategi gehienak gelditzen zaizkigunak, gelditzen dira beste batzuk itsaso azpian, itsasoa igotzen danean, azkenengo glaziazioa bukatzen danean igotzen da itsasoaren maila, eta hor gelditzen dira hainbat aztarnategi, hainbat kobasulo, bebai, hor itsaso azpian ezin daitezkenak induzkatu. Eta erabiltzen da Asturias eta Kantabrian erabiltzen den paradigma bat, zeinetan suposatzen da hor dagoela mendilerro bat ur isurialde desberdinen arteko muga bezala funtzionatzen duna, gure kasuan, hemen daukagu adibidez Aizkorri, nahiko gertun, eta suposatzen da lur esparru hauetan, Ipar Euskal Herria, Nafarroako iparra, Gipuzkoa eta Bizkaia, horiek direla toki egokiak bizitzeko, eta gizatalde guztiak hor gelditzen direla, baina berriz gelditzen dira beste Euskal Herriko 3 laurdenak, Araba osoa, ia osoa, Aramaio kenduta eta Aiala kenduta, eta ia Nafarroa osoa gelditzen dira, izango zirela basamortu hotzak, zeinetan ez dagoen giza popolamendurako ezelako interesik, eta orduan aztarnategiak nola ez diren espero, ez dira miaketa arkeologikoak burutzen, eta egiten da zirkulo bat, retroalimentazio bat sortzen duena. Are gehiago batzutan, aurkitzen dira paleolitoko aztarnategi batzuk, eta nola hori ezinezkoa dan, bizkarra eman, eta epipaleolitokoak izango dira, ondorengoak izango dira, ez dira izango paleolitokoak. Bueno, azken mendeko, azkenengo hamarkadan, asko aurreratzen dira analisi batzuk, zentratuta suharriaren definizioan. Nun dagoen suharria da lehengai bat oso garrantzitsua talde prehistorikontzako, ze eurentzako da arrizko tresna gehienak egingo dute suharriarekin, zorionez Euskal Herrian bada baliabide bat oso oparoa toki askotan eta kalidade onarekin topatzen duguna, eta orduan egiten da karakterizazioa suharri hori nun agertzen dan eta ze baldintzetakoa dan, eta helburua da identifikatzea gero geologikoki topatzen dugunean suharri horrekin, toki hortako suharriarekin egindako printza bat aztarnategi arkeologiko batean, sare ekonomikoak definitzen joatea. Orduan, bueno, gauzak nahiko ongi funtzionatzen dute, kostaldetik gertun dauden lurralde basuetan dauden suharriaren azalerapen horiek agertzen direnean, baina hemen gertatzen da beste zerbait oso deigarria. Bai Trebiñon eta bai Urbasan agertzen direla suharri oso kalidade handiko suharriaren azalerapenak agertzen direla, eta hasten dira karakterizatzen eta Arrasateko Labeko kobako indusketa arkeologikoa 1988an egiten danean, ikusten da, naiz eta Arrasaten egon, bai Trebiño eta bai Urbasako suharriak daudela ur isurialdearen beste aldean, hau da, basamortu hotz horretan, bete-betean, agertzen dira amendik eta hemendik ateratako suharrizko zatiak. Bueno, orduan, hemen Hego Euskal Herrian gauzak azten dira pixka bat aldatzen, baina, bueno, benetan,
paleolitoko arkeologia oso frantzesalea izan da, eta oso propioak dira eurek frantsesak paleolitoko arkeologiarekin, benetan gauzak aldatzen azten dira, isturitzeko eurentzako Frantziako aztarnategi oso aztarnategi ospetsua dana, guretzako, Nafarroa beherakoa da, baina bueno. Ikusten danean, isturitzeko aztarnategi arkeologikoan agertzen direla ez bakarrik inguruko kalidadezko sugarriak, baizik eta Trebiñoko sugarria ere bai, eta Urbasako sugarria agertzen dela, batez ere Urbasako sugarria agertzen dela, barra, baita ere, isturitzeko aztarnategitan. Bueno, orduan, azten gara ikusten nola, osatzen da plano bat ikusten zein aztarnategitan agertzen den nungo sugarria, eta ikusten dugu Euskal Herrian dagoela sare bat oso ongi integratuta, batez ere goi paleolitoan, integratzen duela Ipar Euskal Herriko eta Ipar Euskal Herri inguruko azalarapenetan ateratako sugarria, eta Hego Euskal Herrikoan berdin. Eta ikusten dugu ez direla guztiz komplementarioak, baina bai dagoela zapaldura bat, eta adibidez Txingudi aldean, Donosti aldean, aurkitzen ditugun aztarnategi arkeologikotan nagusitzen direla Ipar Euskal Herriko baliabideak. Eta Ipar Euskal Herriko zenbait aztarnategitan nagusitzen direla baita ere Hego Euskal Herriko beste lehengaiak. Orduan, gauza oso kuriosoa da, eta honen eraginez nola frogatzen den, hau da, errealitate geografiko bat, hau da, Asturias eta Kantabrian, daukagula hor mendikate bat oso altua dana, eta inoiz ez da gaindi ezina, baina bai, hemen daude benetazko murrizpenak alde batetik bestera pasatzeko, eta gainera hemen daukaguna bataz besteko garaiera da 1000 metrotakoa, hau da errealitate geografiko bat zailtzen duena ipar hegoalderako mugimendu horiek, berriz Euskal Herrian beste eredu geografiko bat, geografiak eragiten du beste eredu bat, eta beste, hori dela eta, beste modelo batean pentsatu behar dugu, azaltzen duela ez bakarrik nola ematen dan, paleolito garaian nola ematen dan populazioa Euskal Herrian, populamendua, baizik eta nola ematen dan populamendua Iberiar Penintsula osoan. Hau da, hemen dago Atapuerka, pentsatu behar dugu Atapuerkan agertzen diren giza espezie desberdin horiek Euskal Herritik pasa direla. Ipar Europatik edo erdi Europatik. Bueno, behin bukatzen dugula modelo honekin, gauzak aldatzen dira, eta aldatzen dira oso azkar. Zergatik, komentatzen nizuen bezala, ordura arte, jendeak pentsatzen du, zergatarako egingo ditugu miaketa sistematikoa Araban edo Nafarroan, hor, alperrikako lana danean. Bale? Azten garenean pentsatzen, gutxienez suharriaren bila pasatzen dira Nafarroara eta Arabara, beste zerbait egingo dute. Bilatuko dugu, agertzen diren, populazioiek agertzen diren bebai, Uri Zurialdearen bestaldean, Ebro Baiaran, eta gero, Ipargo Ilautadan ere bai, Burgosera ere pasatzen dira talde hauek. Eta oso era azkarrean, azten da, mapa puntuz betetzen. Gauzak guztiz aldatzen. Hori da, egun daukagun egoera. Gipuzkoari dagokionean, hau da beste mapa bat oso kuriosoa, populamendurako mugimendu horiek ez dira ematen norabide guztitan era aleatorioan. Ikusten dugu, egun bizkarrezur geografikoa
Gipuzkoan izan daitekela, batez ere Oria, Baiarako Oria arroa dala pixka bat egituratzen duna lurraldea, diputaziorako dena, adibidez egituratzen du, baliabideak banatzeko orduan, hau grabatu. Baina, paleolitoan gauzak ez ziren horrelakoak. Hau, zonalde guzti honetan, ia ez dugu ezer ezagutzen, paleolitorako. Ez B paleolitorako, ez erdi paleolitorako, ez goi paleolitorako. Bagenuen puntu bat hemen, aian, atango aian, bagenuen puntu bat, eta ointxe bertan konturatu gara, populatu duten taldeek ez direla hemendik etorri baizik eta Nafarroatik etorri direla. Baina, hori beste historio bada. Vale? Orduan, ez dakigu zergatik, ez galdetu zergatik hau horrelakoa dan. Baina hau horrelakoa da, ez da hipotesi bat. Ikusten ditugu puntuak nola banatzen diren, eta ikusten dugu, gero, badaude beste lerro sekundarioak, kostaldetik doazenak, baita ere egungo eibaraldetik doazenak, hau ez da guztiz honelakoa, baizik eta ikusten ari garela gurutzetatik sartzen direla Araban askoz gehiago Arlabanetik baino, baina hau benetan ez da hipotesi bat. Hau da zerbait nahiko egiaztatuta daukaguna. Ziklo historiografiko hau nola aldatzen da? Komentatu dizudan bezala, 1980, 1982an, gauzak azten dira aldatzen, ipini dizuet Amaldaz eztoan dago, Amaldakoko basuluaren induzketa ze justo une horretan ematen da, eta une horretan, eta induzketa horretan konkretuki, ikusten dugu ezaugarri berri batzuk, ari direla pilpilean egosten. Ze gertatzen da urte horieta? Aldatzen direla protagonistak. Badaude arrazoi politiko, administratibo asko, urte horietan, areagotzen dela arkeologia taldeen jarduerak, talde buruak anizten direla, guztiz ja lanetatik guztiz jubilatuta dago Jose Miguel Barandiaran, eta agertzen dira beste talde buruak, eta talde buru horiek nolabait suspertuko dute bebai beste talde txikiagok ateratzera, eta orduan, nolabait aniztasuna dago horretan, eta ikerketa taldeak ugaltzen dira. Erakunde berriak edo berriztatuak edo berrartuak, EHU bezala, Udako Euskal Unibertsitatea, Eusko Ikaskuntza eta bar, sartzen dira maila horretan, arkeologiaren ekosistema bebai, asko azten da, 1980 eta 85 arte, gero ondorengo historia ja beste historia bada, eta agertzen dira jada ez bakarrik apaizgaiak egon direna non Jose Miguel Barandiarani laguntzen bere lanetan, eta baizik eta ja unibertsitate desberdinetan, arkeologia, historia aurrea ikasitakoak, ingeleraz irakurtzen dutela, metodologikoki bebai nahiko eguneratuta dituztela, eta, poliki-poliki gauzak joango dira aldatzen. Orain azten gara, dazta, menu horrekin eta erakutsiko dizkizuet, zenbait aztarnategi arkeologikotan, Gipuzkoako zenbait aztarnategi arkeologikotan, azkenengo hamarkadan industutakoak, zeintzuk diran, ezaugarri batzuk guztiz eraldatzen dutela guk ordura arte pentsatzen genuena. Kronologia desberdinetan. Asko enroiatzen baldin naiz, ez izan arazorik mosteko, ze asko enroiatzen naiz. Eta hasiko gara B paleolitoarekin. B paleolitoa, oraindik 1980an egin zitzaionean omenaldi bat Barandiarani, idatzi izanean, suposatzen den B paleolitoa ez zala ezagutzen, ez zala presente Euskal Herrian.
Agian egon zela, baina ez zela ezer konserbatzen, be paleolitokoa. Eta bakarrik 8 urte beranduago, 1988, abisu batengatik, hemen daude harri batzuk izan daitezkela goi paleolitokoak, eta karo, hor zeuden harri txiki batzuk, bai goi paleolitokoak dira, baina alboan zeuden beste harri erraldoiak, sumendi harriekin landutakoak, guztiz, orduan, ni goratzen naiz oso ongi, egun batean, aurkitzaileak enpeinatuta zeudela, hor grabetaldia zela, bai, hori grabetaldia da, bai, hau grabetaldia da, baina hau badugu repe, kromo hau badugu repe, baina hau nondik atera da, bai, hor azpian, bueno, hori izan zen Irikaitz. Irikaitz, zestoan dago, Urola Baiaran, hain zuzen, bueno, hemen dago pixkako gatzeko zen burua, hemen dago bainuetxea, eta hau da, trenbide zaharraren luebakia, Urola trenbidearen luebakia. Bueno, geltoki hori, zan, Urola trenbidearen geltokia, eta, bueno, hor dago, jalkin geologikoen metakin bat 5 metrotara iristen dana, da beste gauza bat oso harrigarria, hemen bakarrik ikusten dira lehenengo biak, baina oraindik azpitik beste 3 metro ezagutzen ditugu, eta tartean aurkitzen ditugu harri batzuk, komentatu dizuet, goi paleolitoa ere oso gaizke kontserbatuta, baina badagoela, baina benetan deigarria eta aparta dana da, be paleolitoa. Be paleolitoa iritsi garela, metodo tekniko berriekin, jakitera, 240.000 urte dituela, gutxi gora bera, ezarmendua. Bueno, orduan, normalean, Euskal Herrian aurkitzen dira harriak izan daitezkela kronologia hortakoak, baina agertzen dira danak zakabanatuta ibaiak hartu ditulako jatorrizko aztarnategitik eta eraman du beste toki batera. Aztarnategi horiek ez dute benetan ekartzen informazio kontestuala. Orduan, ez dute benetan horren beste garrantzirik. Kasu honetan berriz ikusten dugu hemen begiratu bi printza, daudela hor, aurkituta pieza honen alboan, eta ikusiko dugu nola printza hori hor doa eta printza hori hor doa. Hau da, hemen aurkitzen dugu aztarnategi bat nun objektuak daude landu egin ziren tokian. Hau da, lehen ezarrerako benetazko aztarnategi bat. Eta hori halakorik ez genuen Euskal Herrian ordura arte. Baina, beste elementu bat da, sumendi harriak erabiltzen dituztela. Hau da, beste elementu bat Euskal Herrian ez zena ezagutzen, sumendi harriak guztiz arkeologikoki suposatzen zen, ez zirela erabiltzen gure inguruan, zala, Kanare Erhuertetan egiten zen zerbait, baina Euskal Herrian ez zen ezagutzen, eta berriz, hemen ikusten dituzu toba batzuk, toba volkaniko batzuk, landuta, aizkora bat handia da, da alako pieza bat. Ez da, hor eskala grafikoa daukazute, 2 zentimetrotakoa. Eta agertzen dira, baita ere, zenbait egitura arkeologikoak agerian, zen dutela, gauzak utzitako tokian daudela. Hor aurkitzen duzu ingude bat, eta hemen ikusten dugu, hor utxune bat dagoela, harririk gabekoa, interpretatzen dugula etxola bat bezala. Ez da oso handia, baina garai hontako etxolak ez dira batere handiak. Eta agertzen dira bebai, zutondoak, zupazterrak, datatu ditzakegunak, termoluminezentziaren bitartez,
eta frogatzen digutena sua etxekotuta dagoela. Suaren kontrola Euskal Herrian gutxienez kronologiamentakoa dela, eta errepikatzen dizuet, 250.000 urtetakoa da. Eta da, bueno, suposatzen zen, neandertalen garatuen ekarpena zela suaren kontrola. Bueno, honek aldatzen du nahikotxo. Bueno, guazen, oain erdi paleolitoarekin. Erdi paleolitoa da neandertalen mundua. Neandertalek egin dute erdi paleolitoko tresneria, eta Euskal Herrian eta Gipuzkoan daukagu erreferentziazko aztarnategi bat, hemendik nahiko gertun dela Lesetxiki, Arrasaten, Garagartzan. Hemen daukagu Lesetxiki. Bueno, Lesetxiki da tunel bat, zeinetan erori egin diren tunelaren zapaia zenbait tokitan erori egin dan, hau da, hegazkin batetik ikusita, pentsatu behar duzue, hau jarraian, hortik azpitik kobazuloa pasatzen zala, baina zapaia toki guztitatik zegoela. Bueno, nahiko toki garaian dago, Lesetxikiz, dago ur Isuralden mugatik nahiko gertun, iaia 200 metrotara dago, eta hau da toki horietako bat, bere garaian, bueno, baranderarentzako hau zan pixka bat mugan. 200 metrotatik gora, berak pensatzen zuen, ez zula merezi. Oso aukera gutxi zegoela aztarnategiak topatzeko. Bueno, hau da Barandiaranen indusketakatako planoa, 100 metro kuadro, 1956 eta 1978 bitartean, hau da 13 urtetan 100 metro kuadro, 10 metro sakon, beste gauza bat denborarekin, denboraren poderioz gertatu izan dena da, gauza garela egiteko erresoluzio handiagoko informazioak atera indusketa txikiago batekin. Ze metodoak dira sofistikatuagok eta iristen gara erresoluzio handiagotara, naiz eta ez horren beste lurra mugitu. Lurra mugitzea ez da gure arazoa. Arazoa da, indusketa arkeologikoa dela jarduera bat, dela suntzitzen duela. Ezin da errepikatu. Guk gauza berreskuratzerakoan, bere testuingurua, sedimentua ateratzen dugu, eta hori ez dago atzera egiterik horretan. Orduan saiatu behar da, alik eta toki murritzenean lan egiten, baldin eta lortzen dugu nahiko informazioa horrekin. Bueno, hala ere, nola ez dan toki berezik geoparoa, hasi ginen 6 metro kuadrokein, eta azkenean bukatu egin gara, bukatu gara, 25 metro kuadro induskatzen, baina izan da 22 urtetan zehar. Hau da, izan da oso lan, motela. Esan behar da, gure estratigrafia batez ere goiko partean, duela 150.000 urtetako muga gurutzatu arte oso batera doazela Barandiaranen lanekin, hau da bere estratigrafia eta hau da gure estratigrafia alboko laukitan, nahiko paraleloak dira, baina hemendik bera gauzak guztiz aldatzen dira. Batez ere hortik bera, hemendik bera, hau berarentzako zen zerbait pixka liosoa eta ez zitzaion kasu hondigirik egin, hau guztiz berria da, da indusketa desberdin bat. Garrantzitsua da, behekalde hori, ze hor topatu egintzeren, hor topatu egintzen, ezur hori dela gizaki gizaki esango du, ze bere garaian eztabaida egonda, emakume batena izan daitekeen, hori esan hori da, ez da bat ere erreza jakitea, umero batean, bezazur batean, oso zaila da ematea, beste espezie batean gainera, ematea pertsona horren generua, sexua. Justo hori agertu zen
hor oinaldean, eta datatu gabe zegoen, eta ez zen ezagutzen benetan bere testuingurua, eta baita ere agertu ziren bi neandertalen bi hortz, horiek ere berriro aztertu egin ditugu, berriro datatu egin dugu, eta berriro informazio berria eman dugu. Bueno, aztarnategia, hor ere kriston aldaketa egon da, aurreko, mendeko, arkeologon artean beti, bazegoen eredua zeinetan, esan behar nuen gizakia, baina ez dut esango gizakia, esango du gizona, eredu zarrak oso maila gorenean beti jartzen zuten gizakia, baina gizakien artean beti jartzen zuten gizona, eta beti errekonstruzioak egiten zirenean beti ikusten zen, prehistorikoen artean beti ikusten zen tipo bat, Astrolopikoaren aurpegiarekin, bizarduna, eta eizatzen. Eta emakumeak ez ziren ikusten talde horietan, errekonstruzioak egiten zirenean. Bueno, baina beti, hor goian, piramide osoan, beti sorkuntzan elementurik garrantzitsuena eta elementurik garrantzitsuena naturan, beti gizakia, eta esango nuke baita ere, parentesian, baimena alde badidazue, paradigma zahar horretan gizona zela. Bale? Hau asko aldatu da azkenengo hamarkadatan, ikusten dugu nola aztarnategi zahar horietan, sarritan, harraparia izan beharrean harrapekina zen. Gizakia. Batzutan, ikusten dugu nola, ikusten dituzte, hienak daudela, leizetako hartzak daudela, lehoiak daudela, zonalde horretan, eta ospa egiten dutela. Kabiak daudenean animali guzti horienak, ez dira agertzen gizakiak. Orduan, leze txiki da toki horietako bat oso argia, zeinetan, gehien bat okupazioa ez da gizakiena, da aztarnategi paleontologikoa askoz garrantzitsuago, aztarnategi arkeologikoa baino. Agertzen dira espezie askotako animaliak, eta kasu gehienetan, maila horietan, animaliak daudenean, ez daude gizakiak. Ez dirako ausartzen. Ehiztaria handi horiek desagertzen dira. Agertzen dira elementu kurioso batzuk, adibidez hau da, Iberiar penintsulan ezagutzen dugun azkenengo tximinoaren matraia. Tximino honek ditu 200.000 urte inguruko datazioa. Bueno, eta komentatzen dizuen bezala, hainbat tokitan ikusten ditugu hartzen kabiak. Eta besterik ez, bakarrik hartzak. Hartzak hibernatzera sartzen dira, ez dute neguan galtzen dituzte doaz adinarekin doaz aginak galtzen eta leuntzen, eta ez dira gauza. Udaberrin eta udan bitartean nahiko gantza pilatzen gainditzeko hibernazioa, eta toki horretan hiltzen dira. Ez dakit ikusten duzuen bizkarre zurra hemen daude orno guztiak, hemen daude saietze zur batzuk, holan jarri da, makurtuta, eta hor gelditu zen hilda. Eta hemen lakak eta hankak beste batena. Baditugu, adibidez maila horretan, ditugu lau hartz ia osorik. Lau hartz kabi, 6 metro kuadrotan, ikusten dugu gorria, berdea, urdina eta horia, lau hartz. Identifikatuta ditugu. Bueno, ze gertatzen zen, hibernaziotik esnatzen zanean? Kriston gosearekin esnatzen zirela, eta aldameneko kabian baldin bat zegoen beste hartz bat, hilda ez zuelako gainditu hibernazio epea, kanibalizatu egiten zutela. Hau da, baditugu, hartz ezurroien artean, ikusten ditugu batzuk, koskak dituztela beste hartzek eragindakoak. Bueno, baina, berriro ere, komentatzen egon garen bezala, hau da lur esparru bat, zein eta mugimenduak dauden. Agertzen dira, neandertalen maila horietan, agertzen dira elementu batzuk, arrotzak direnak,
gutxienez batzuk hondartza batetik etorri direnak, seguruenik zintzilikariok bezala, goiaraleak bezala erabili izan dituztenak, hoiek bezala, baina oso deigarria da, hau da espondilus gorriaren maskorra. Espondilus gorria da, bakarrik itsaso oso berotan dagoen molusko bat, eta kasu honetan, hau da espezie bat, Ipar Atlantikoan inoiz ez dana existitu. Inoiz ez. Orduan, hau da Mediterraneo itsasotik, hondartza batetik hartu duten eta garraiatu duten, hemen ez dago Photoshopik, hori da bere kolorea. Segurenik oso politxe izateagatik, garraiatu duten maskorra. Gehi beste elementu batzuk konektatzen gaituztena bebai, Ipar Europarekin eta Erta Europarekin. Adibidez, hemen dauden estenak, ezurrezko tresneria, hori ere ukatzen zitzaiela neandertalei, eta oroar esan behar dugu, denborarekin joan garela neandertalen portairak eta gure portairak hurbiltzen. Duela 40 urtetan pentsatzen zen, ez zirela gauza ez da ere hitz egiteko, lenguai artikulatua ez zutela izango neandertalek, eta gaur egun oso gutxi dira antropologoan artean eta arkeologoan artean pentsatzen dutenak, ez zutela kultura, komilen artean kultura bat oso antzerakoa gure espezieak goi paleolitoan zuenarekin. Bueno, aurrera goaz, lehen goi paleolitoan, ikusten duzue nola, beste uri-zuri aldean, mapa poliki-poliki betetzen doa, berriro ere, erreferentzia bat oso gertun daukaguna, Deba Goienean, hau da Lezetxiki ia Aramaioko mugan dago, eta hemen zegoen Labeko koba, aipatu behar dut, iraganeko kontu bezala, ze Labeko koba induskatu egin behar izan genuen premiazko indusketa batean, ze naiz eta ez zela sekretua, inorentzako ezan sekretua hor aztarnategi arkeologiko bat zegoenik, zabaldu behar zuten Arrasateko saihesbidea, 80ko hamarkadan, eta galdu egin zen informazioa tartean, eta errepidetakoak ez zekiten hor aztarnategirik zegoenik, ez zuten sinisten, eta, bueno, azkenean, egon zen arazo bat, eta azkenean beti galtzaile bezala, ateratzen da ondare kulturala eta arkeologikoa. Bueno, hor zegoen Labeko koba, izan genuen urte oso bat indusketa prozesua tentuz egiteko, hasi behar izan ginen azaletik, ikusten duzu, kobazuloa azpitik ezagutzen zelako. Hau da, hor beste sarrera batetik sartuta, ikusten ziren hezur batzuk, zintzilik, zapaitik. Hortik ezagutzen zen, hor aztarnategi arkeologikoa bazegola. Bueno, hor indusketa lanetan, azkenean zabaldu egin ziren ia 4 metro sakonean 25 metro kuadroko aztarnategi arkeologiko bat, nahiko txikia, baina kriston dentsidadearekin. Labeko koba da, egun, azkenengo 50 urtetan, Iberiar penintsulan, gure espeziaren hasierarako, gure espeziaren sarrerarako Iberiar penintsulan, aztarnategirik garrantzitsuena. Eta Europa mailan induskatutako garrantzitsuenetakoa bebai. Vale? Bueno, oinaldean aurkitzen genituen batez ere aztarna paleontologikoak, maila batekin txatelperronaldikoa oso interesgarria, oso pobrea, baina oso interesgarria. Hemen ikusten dituzue adarrak daudela, matraiak daudela, pixka bat denetik, baina gero aurkitzen ziren oso dentsida handiarekin gure espezieko lehenengo aztarnak. Guk pentsatzen genuen, segurunik,
gure espeziaren lehenengo aztarnak Iberiar penintsulan zirela. Baina gero, ikusiko dugu nola, datazioen arabera frogatu egindan, hori dela lehenengo aipua kromaioientzako Iberiar penintsula osoan, hemen arrasaten. Bale? Bueno, gehien bat, maila desberdinetan aurkitzen dugu txatelperronaldia, protaurinak aldia eta lehen aurinak aldia. Ikusten duzue nola zuharrian gehien bat oinarritzen den tresneria hori, baina ez direla zuharri mota berdinak. Nik badakit, hau dela Kurtzia Bizkaiko barrikatik ekarritakoa, eta badakit hau dela Trebinokoa, eta badakit hau dela Bidasunekoa, Ipar Euskal Herrian, eta Urbasakoa. Vale? Bueno, oso oparoa bebai faunarekin, egin izan dira analizi, denetariko analiziak, sedimentologia, palinologia, baina bada analizi bat ezin dana egin. Dala, antrakologia, ezin da, egurrikatza ezin da analizatu izan, ze ez zegoen egurrikatzik. Zeden, supazterrak, egurrikatzik ez. Horren hotza zen kronologia horretan, klimatologia horren hotza zen, ez zegoela egurrik. Egurrik ez zegoenez, egiten zutena, sua egiteko zen, txikitzea bisonten ezurrak txiki-txikia egin, harri batekin, halako daduak bezala puskatu, eta erabili errekai bezala. Bueno, nire lankide batek Madrilen esaten zuen hori ezinezkoa zela. Eta hor egin genuen, hor dagoa, ingo dugu esperimentazio bat, hau horrelakoa dan edo ez. Egin genuen arkeologia esperimentala, eta saiatu ginen egiten, behien ezurrekin, izan ditekela urbilen daukagun espezia, behien espeziekin egin genuen gauza bera, txikitu, hartu ezurrak, txikitu, eta bakarrik lastoarekin egindako lehenengo suaren gainean ipini, su hartzen zuen edo ez. Eta funtzionatzen du oso ongi, eta ematen du eragin, usten du, ondorio bezala, usten du emaitza berdina. Ez dago bat ere ikatzik, ze hau bihurtzen da errautza, eta agertzen dana da, dana baltzituta, gantza erretzen delako, existitzen da. Bueno, hemen komentatzen izuena, Oxfordeko unibertsitatearekin proiektu bat izan genuen lehenengo 2000 urtetan, eta atera zitzaigun halako sekuentzia bat, eta hemen ikusten dugu gure espezia lehenengo aldiz Iberiar penintsula osoan. Bueno, ez naiz iritsi, spoiler bat egingo dizuet, ustu ondoren labeko koba, egin zen, egin zen Arrasateko saihesbidea, eta orain, hortik betik zirkulatzen baldin baduzue, Aretxabetarantz ikusiko duzue nola, hor alboan, gelditzen den kobasulo bat ikusten da, hori eza labeko kobatik gelditzen dena. Bueno, beste puntu bat oso garrantzitsua da, lehenengo artea Iberiar penintsulan baita ere, bueno, oso apur bat ez, hau ere ez da grabatu behar, baina, bueno, apur bat eszeptikoa naiz oraindik, Neandertalen arteari buruz aipatzen danean, arrazoi desberdinengatik. Baina, bueno, gure espeziaren behintzat lehenengo artea, hemen daukagu, hor ikusten duzu eguarri bat, eta hemen hildo batzuk ikusten dira, ez dakit ikusten dira, Bale, bueno, hor daukazute transkripzioa, da bisonte, seguru nahi bisonte baten ipurdia, besterik gabe, oso xumea, baina lehenengo artea halakoa da, oso simplea. Eta hemen dago, bueno, duela urte batzuk ezagutzen genuen guztia, egun ezagutzen dugu apurtxo bat gehiago hemendik.
baina goikoa nahiko antzerako parezido dago. Hori bebai labekokoa da, eta hori bebai labekokoa da. Orduan, lehenengo elementuen artean, artearen lehenengo elementuen artean, zarrena eta beste batzuk labekokoan topatutakoak. Bueno, 10.000 urte aurrerago egiten dugu zearekin, eta Donostia aldera goaz. Ametzagaina dago, da parke bat dagoena, Garbera, Merkatal zentroaren alboan, Donostiatik ateratzen Iruñerantz. Bueno, ikusten dozue, dagoela, hortuz beteta, izan zen zonalde bat oso degradatua, egin direlako denetareko, batez ere hortu piratak, eta ez dago ia lurzorurik, toki gehienetan 15-20 zentimetrotako lurzorua bakarrik zegoen, eta jatorrian, 15-20 zentimetro horietan zegoen aztarnategi arkeologikoa duela 25.000 urtetakoa. Baina hemen ikusten duzue zerbait oso pixka bat arraroa, hori dira bigarren karlistadako luebakiak. Hor ipini ziren Donostiako setioan, karlistako ipini zituzten luebaki batzuk, eta luebaki horiek egiterakoan, terraplei batzuk antolatu zituzten alde bietara, eta horiek babestu dituzte zonalde txikitan, gelditzen diren zonalde txikitan, babestu dute aztarnategi arkeologikoa. Bai? Hemen, zonalde txiki horietan, mantentzen da, eta orduan posible izan zaigu adibidez hau egitea. Badugu testu inguru bat, badugu lekuko bat oso txikia bada ere dala grabetaldikoa, duela 25.000 urtetakoa, egin daiteke honen moduko analizi bat. Polen analizia. Polen analizitan egiten dena da fosilizatutako polena identifikatu. Ze espezietakoak diren hor dauden lorautsak. Eta horren arabera, gero egiten dira espektro batzuk, eta dagoen landare paisaiaren arabera, kalkulatu dezakegu gutxi gorabehera zen nolako klimatologia zegoen une horretan. Bueno, hau da beste mito bat, erori egin dana azkenengo 50 urtetan, ze lehen suposatzen genuen nahiko era kontinuon jarraian klimatologia oso hotza zela goipaleorito osoan. Berriz, gaur egun badakigu badaudela gorabehera handiak eta badaudela tarte batzuk izan daitezkela 4-5.000 urtetakoak zeinetan nagusitzen dira baldintza klimatiko epelagoak. Bale? Ametzagainetik 6 kilometrotara kokatzen da, Landarbason kokatzen da aizbitarte aitzulo prehistorikoen multzoa, eta hor aurkitzen dugu baita ere grabetaldiko beste maila arkeologiko bat. Teorian, kronologia berdinetakoa, ez da kronologia berdinetakoa. Ikusten dugu, hor, arbolan lorautzen, kurba hau, lorautzen maila da, Kantauriar eremuaren bajuena. 4%. Hau da, bakarrik izei batzuk, bakarrik pinu batzuk, eta bakarrik urkiren bat. Kriston hotza, zoazte gaur Suediako iparraldera, eta hori da, garai horretan Landarbason zegoena. Berriz, kilometro batzutara, grabetaldian ere bai, baina aire zabalean, aurkitzen dugu, agertzen dela, egun eman ziteken, zonalde horretan, eman ziteken baldintza naturaletan paisaia. Pixka bat freskoago egun ikusten duguna baino, baina hori ikusten da urritza, hori ikusten da aritza, hori ikusten dira espezie batzuk, hosto erorkorreko arbola espezieak markatzen dutela temperatura nahiko epelagoa dela.
Zer gertatzen da? Zer zabaltzen zaigu semeloia zabaltzen da alako aztarnategietan? Aire zabalean bizi direla, naiz eta oso enpeinatuta egon garela, kobasulotara joan behar garela oso ongi konserbatzen zaizkigulako eta oso errez identifikatzen direlako aztarnategi arkeologikoak kobasulo barrena, pentsatu behar dugula, aire zabalean ere bizi zirela. Noiz? Tarte epeloietan. Eta tarte epeloiek ugariak izan behar zirela. Ez genuen ezagutzen bat ere goipaleolitoko aire zabaleko aztarnategirik. Eta orain Euskal Herrian baditugu dozena bat. Dozena bat markatzen digutela guztiz panorama desberdin bat. Panorama, besteak beste, ekologikoa. Bueno, hor daukazute adibidez, errekonstruzio bat, Landarbasoko kobasulo horren, garai horretan, hemen azeri artikoa ikusten dugu. Hemen ikusten ditugu, hor mamuta, izeia, kristonotza. Seguruenik 500 urte edo 1000 urte lehenago edo beranduago, ametsa gainean bizi dira guztiz paisai desberdin batean. Asko sepelagoa. Tresna batzuk. Ametsa gainean, lehen aipatu dugu suharria. Nondik datorren suharria? Bueno, ametsa gainean oso garrantzitsua da landetako hegoaldetik dagoen suharri mota bat, xalosekoa. Eta oso garrantzitsuena, zenbait mailatan, Bidaxuneko suharria. Ipar Euskal Herrikoa. Naiz eta Donostiatik alboan egon. Bale? Bueno, hemen dituzue, adibide batzuk. Hau da Gantxurizketakoa, hau da Bidaxunekoa, hau da landetako hegoaldekoa, eta hau da Urbasakoa. Denak agertzen dira, aztarnategi horretan. Bueno. Eta, beste 10.000 urte aurrerago egingo dugu, ja pentsatu behar dugu gu ekaineko zaldiekin, labar arteko elementu garrantzitsuenak, gure artean edo ezagunenak, Santimamine, ekain, altxerri, kobasulo horietan. Azpitin dago kobasulo bat oso bizitza, komplikatu izan duna kobasulo bezala, ze hemen dago surgentzia bat eta surgentzia hori aktiboa egonda eta egonda ondatzen aztarnategi arkeologikoa, joan da azpitik eramaten sedimentua eta material arkeologikoak, eskusta izenekoa, hor daukazute sekuentzia, eskustan, agertu izan dira, hau deitzen dira agazkak, apainduak, Isturizdarra ditzen dira, ze 150 daude munduan, eta hoien artean 100 zatika daude isturitzen. Munduan dauden osori dauden bakarrak bi hauek dira. Agertu direla isturitzetik urrutin eta agertun aldi berean. Hau da, Euskal Herrian agertzen dira, baina dira osorik agertzen diren bakarrak. Hau da, mugimenduak ipar eta hego Euskal Herriaren artean jarraian ematen dira. Eta oso agerien dago. Bueno, hemen ez dira argi ikusten hor dauden izarrak. Izar potolo hori da isturitzekoa, eta ikusten duzue, beste tokietatik, nola banatzen diren pieza horiek. Markatzen dutela oso ongi, jarraipena, Kantauriar eremua eta Ipar Pirineotako zonalden artean. Hor dago lur esparru kultural bat, edo artistikoa, nahi baldin baduzue. Ongi markatua. Eta, hemen darora goaz, hemen daukagu agarre, duela bakarrik 8 urtetako aurkikuntza bat, egon dala 12.000 urte zor gure zai. Ez dakit hemen ikusten duzuen, hau da honen transkribapena, irakurketa, hor dago zulaketa bat, hau zintzilikarioa izan da,
hau zintzilik eraman dute, ikusten duzuen nahiko pieza onditsua dela, eta hemen ikusten dugu hauntz bat, pasauntz bat, aurrez aurre ikusita. Hemen adarrak, beste atzean dago beste bat, beste adar batzuk hortik ikusten dira, hemen ikusten dira belarriak, eta hemen izango zen burua. Aurrez aurre, pasauntza behiratzen. Detailetara joan eskero, ez dakit zulakaitzaren, zugarrizko zulakaitzaren markak ikusten dira. Lan oso delikatua. Izan daiteke lur oreinaren adarra, oreinarena baino. Baina, bueno, hori ez da oso erreza definitzeko. Bueno, hemen daukazute pieza hau, eta hemen daukazute beste antzeko pieza bat, berroberrian, Urdazubin, topatutakoa. Hemen ikusten duzue berriro, beste hauntz bat, hau bebai zintzilikarioa da, hemen dauka beste zulaketa bat, eta oso aideko elementuak dira. Berriro ere, hemen ikusten dugu, lur eremu bat, kulturala, ze egiten dituzte, era askotatik egin ditzakete gai berdinak, baina erabiltzen dituzte, konbentzio batzuk errepikatzen direna behin eta berriro gertun dauden zonaldetan. Horrek esan nahi du, jendea mugimenduan dagola lur eremu hoien artean jarraia. Bueno, eta ja bukatzeko, dazta menu honekin, komentatu nahi nizuen, Labar artearekin, azkenengo bolada honetan, Gipuzkoan gertatzen ari dana, eta ez dana bukatu. Eta ez dana bukatuko oraindik zenbait urtetan, dala Labar artedun kobazuloen agerpena. Oso urte gutxitan, bozkoiztu egin da Labar artedun kobazuloen kopurua Gipuzkoan. Atzo, Mendaroen egondako beste hitzaldi batean, hizlariak esaten zuen, hori da, anpernak bezala, plater batean, beti desagertzen diren lehenengoak direla handienak, ez? Gero gelditzen dira txikiak. Handiak izan dira ekain eta altxerri, lehenengo aurkikuntza horiek. Hemen zentratuko gara korridore honetan. Korridore honetan hemen gutxi gora bera dago altxerri eta hemen dago ekain. Orduan, planteatu genuen helburu metodologiko bezala jakitea ia gauza ginen identifikatzeko zein bidetatik, zein korridoretatik pasa ziren gehien bat populazio horiek aurkitzen, intensifikatzen miaketak baiara horietan edo korridore horietan, aber gauza ginen identifikatzeko murrizten miatzen zen lur esparrua, intensifikatzen lanak, aber agertzen ziren Labar artedun kobazulo gehiago. Hemen daukazute 56ko aurkikuntza, altxerri, eta hemen daukazute 79ko ekain. 79tik hemen dituzue mapa batean, hau da, 79 eta 2006 bitartean irauten duen egoera bat. Gipuzkoa osoan, 79, ez dakit zehaz mehaz zenbat urte diren, baina asko dira. Ia 40 urte dira. 40 urtetan zehar, ia ez da beste ezer topatzen. Eta orain ditugu beste 20 bat. Lehenengoa izango da 2006an izango da Praiaitz. Praiaitz oso ezaguna beste hainbat arrazoiengatik. Gero, Astigarragokoa 2009 okerrez banago, baina 2009 berriro etena dago, berriro ematen du ez dela beste zer topatuko, 2014an Dan Bolinzulo, 2015an Erlaitz, 2016an
urtean behin, aurkikuntza bat. Aztuigaina, 2017 sustraixako kobie, Lasturren, 2018 agarre. Eta aurten, aurten ez, 2025an, beste bat, gero ikusiko dugu, Santakutz, beste bat publiko eginda. Honekin esan nahi dizuet. Badaude gehiago, ez direna publikoak egin, babes neurriak hartu behar dira, kobazuloak itxi egin behar dira, publikoa egin aurretik, bestela vandalizatuak izan daitezke. Orduan, izten diren heinean, joango dira, publiko egiten beste batzuk. Ez dakit konturatzen zareten, baina, hau dago, igual ez dozue asko ezagutzen zonaldea, baina hemen dago baiara bat urolara eramaten duna, urolatik jaisten dira, hau eta ekain daude guztiz, aurrez aurre, hau da ekain, hau da erlaitz, hau da danbolin zulo, daude hildo berean, hau da hemen, ez da ateratzen bain, eta gero endoiatik, hortik igotzen, endoiatik pasatzen da Lasturrera, eta Lasturretik ateratzean, sartzen gara justo aurrez aurre, topo egiten dugu praietzekin. Hemen irudi batzuk, ez dute interes handirik, baina da asaltzeko zergatik ez dan horren erreza kobazulo hauek topatzea, ez da oso evidentea hor dauden mantxa txikiak oso galduta, oso gaizki kontserbatuta arteko lanak direla, baina balio patrimonial handikoak dira, ez dakit hemen ikusten duzuen hori gorrituta, hemen daude bakarrik atzamarrekin egindako hildo batzuk, hildo vertikalak hemen, hori ere margoa da, Astigarragan 2009 topatutakoa da, ematen du agian zaldi baten ipurdia, eta puntu bat, baina artea da, Magdana aldikoa segurenik, paleolitokoa, paleondikoa. Danbolin zulon, hasi ginen, 3 oso galdutako margoak identifikatzen, hemen ematen du, hauntza dagoela, hemen egon daiteke agian oreina, 40. Hau da, egiten dena, ikusten duzu oso faltsua dala, oso itxura faltsua daukala kolore hori, oso itxura faltsua dauka, ze pareta behiratu ezkero oso gutxi ikusten da, bakarrik ikusten da gorri bat oso galdua. Egiten dena da Photoshop batekin, Photoshop berezi batekin, indartu egiten da, garai batean egon zen margoa, intensifikatu egiten da, ikusteko zeintzu diren atzetik dauden jatorrian margotu egin ziren irudiak. Orduan, margoak batez ere oso galduta daude, oso gaizki konserbatuta Gipuzkoan. Horregatik oso toki ezea delako, eta kobazuloak oso bizitza traketsa izan dutelako. Jende asko bizitatzen, besteak beste mutiko guztiak, edo gehienak, herrietan behintzat, kobazulotatik pasa egin gara, karburero batekin, eta, zer kontatuko dizuet. Todos tenemos un pasado, Erlaitzen, horrela ikusten da, grabatuak batzutan, pixka bat zendoak, pixka bat lodiak direnean, ongi ikusten dira. Hemen ikusten duzue uro bat, bai? Nahiko ongi ikusten da, ez? Igual hemen izango dute, bai, laserra, bai, vale, bai, zurra, adarrak, pizkarrezurra, eta hemen, kalidade aldetik txarragoa, zaldi baten burua, kerretara begiratzen. Astuigaina, zaldi hauei, deitzen zaie, los caballos con cabeza de pico de pato.
estilistikoki horrela egiten dira. Ahate moko baten itxurarekin bukatzen dira. Ez dakit ikusten duzue, hemen ahoa, belarria, bizkarra, eta beste pare bat grabatu daude. Ez da oso ikusgarria, baina balio handikoa da. Paleolitoko grabatua da. Honek badu balio artistikoa handiago, askoz handiago, baina oso fina da, oso mehea da, oso zaila ikusteko. Ez dakit, saiatuko naiz. Honekin, ikusten duzuen, hemendik lepoa, muturra, orain emea da, bai? Bizkarrezurra, eta hau da, seguruenik elur oreina. Horren fina da, transkribatuta pasatzen dizu zuzenean, ez oso zaila da ikustea, ez bada jartzen oso rasante, horan albo batek ez bada argia ipintzen. Agarren, bere garaian ikusi genuen, pentsatzen genuen hau zela bisonte baten edo arz baten ipurdia, atzoko hitzaldian, hemendik atera ziguten balizko mamuta. Osatu ziguten irudi hau, hemen hanka, eta hemen ikusten zitzaion trompa eta dana. Batzutan ez dira errezak interpretatzeko. Azkenengo aurkikuntza, Santa Cruz Mendaron. Hemen, segurenik kostatuko zaizue ezer ikustea, baina, hau da muturra, hemendik doa bizkarrezurra, hau da jiba, bisontearen jiba, hemendik doa bizkarrezurra, ipurdia, zana. Horrela hobeto, ez? Adarra, bai? Eta hortik ikusten dira beste hildo batzuk. Hildo hauek naturalak dira, sagusarrak eginakoak. Oso meak dira, sagusarrak ere egiten dituzte hartzak bezala. Markatzen dute. Eta hemen agertzen da beste talde bat, beste irudi batzuk. Hemen ikusten dituzu holan hildo batzuk, hemendik. Espezialistak hemen ikusten du, beruntza begira dagoen, hemendik burua izango zuen, hau da ipurdia, ustana, pasauntza bat. Holan ikusi ezkero, igual hobeto ikusten duzue. Orduan, momentuz, honekin berriro ere bueltatzen gara Orioko aiara, ez ataungora, hemen egongo zen altxerri, eta hemen egongo zen, berde honetan, hemen ekain. Eta hemen ditugu Astuegaina, Dambolinzulo, Erlaitz, Astigarraga, Sustraixa, Praiaitz, hau da Sustraixa hau, hauzin da. Ez, barkatu. Hau da Praiaitz, hau da Sustraixa, hau da Garre, eta hau da Santa Cruz. Ez dakit, eta hemen daukazute markatuta eskusta. Orduan, ikusten duzue, nola, poliki, baiara batzuk jarraitzen, Azolaratz hemen, Endoia hemen, Lastur hemen, nola, doazen, seguruenik, balizko bideoiek zeintzuk izan zitezken, urola, batez ere urola eta deba arroen artean pasatzeko, pasabideak markatzen. Aldi berean topatzen ditugu labar artedun kobazulo gehiago, eta hori oso garrantzitsua da, baina aldi berean honek elikatzen du beste zirkulo bat, errazten digu identifikatzea eta egiten digu arrazionalizatuagoa egitea miaketa lana.
Bale? Eta, bueno, ja azkenengo hausnarketak bezala, ja bukatzen dut, nahiko luzatu naiz. Azken hamarkadatan asko aurreratu dugu, hori ezin da ukatu, eta hemen aitortu egin behar da, oso garrantzitsua da, aitortzea Mendaron, Ataon, Hondarribin, Azpeitin, Azkoitin, Oñatin, Arrasaten, Eibarren, hor aipatzen diren toki batzutan eta beste zenbait tokitan, miatzaileak egon direla azkenengo hamarkada hauetan kriston lana egiten, errazten pilo bat arkeologon lana, arkeologoak badugu bebai familia bat eta ohitura asteburuak izateko, baina eta asteburu horietan kriston lana egiten dituzte espeleologoak eta arkeologo zaleak, lana asko aurreratzen dute eta gero batzutan, edo kasu gehienetan joan behar gara arkeologo profesionalago garenak, gauzak aurre ateratzea, baina hori gabe, eta horrek bereizten du pilo bat zergatik daukagun Gipuzkoa mapa bat askoz osatuago eta askoz hobea, askoz fidagarriago, Bizkaian, Araban, edo Nafarroan baino. Zer esanik ez, Ipar Euskal Herrian baino. Ze sare bat dago oso ongi antolatua eta oso ongi banatua lurraldean. Egungo metodologiak oso gaurkotuta daude, esan daiteke guztiz integratuta dagoela metodologikoki, dauden murrizpe batzuk, murrizpen horiek badute zerikusirik baliabide ekonomikoekin, arkeologia da ekimen bat, jarduera bat oso teknifikatuta dagoena eta behar duna babes ekonomiko bat, ze, karo, egungo karbono amalobezko datazio bat, normalean, 500 eurotatik gora kostatzen du. Eta aztarnategi batean, batzutan, 10, 20, egin behar dira. Hau da, guk egiten duguna, badu koste bat. Eta koste hori, ulertu behar da, ikerketatik bueltatu behar dela. Oso jarduera integratua izan da, Arantzadi eta EHUren artean, hainbat adibide ditugu hori frogatzeko, lankidetzan egin direnean proiektuak askoz hobeto atera da dana eta askoz oparogo izan da dana. Ez da beti horrela izan, egia da, batzutan hau ezin izan dela horrela egin, beti erakunden artean zer esango dizuet, denek ezagutzen duzue nola funtzionatzen duen mundu honek, eta batzutan, batzuk edo besteak, jeloskorra jartzen dira, eta ez da beti erreza, lankidetza. Bale? Eta bueno, eta bukatzeko, esan behar da, eta nik uste hau frogatzeko oso erreza da, oso Euskal Herriko informazioa, Euskal Herriko aztarnategiak inoiz baino integratuago daudela erregistro europear batean. Kongresuetan, argitalpenetan, gure Euskal Herriko eta bereziki Gipuzkoako aztarnategiak oso ezagunak direla, oso aipatuak direla, eta hori da lan bat, bere denbora eta bere aleginak eramaten dituna. Besterik gabe, zer galdetu nahi baldin baduzue, saiatuko naiz erantzuten.